Kirol urteari begirada serian euskal kirolariak gonbidatu ditugu gurera. Kirol urtea izpide izan dezaten emaitzetik harago. Luze eta zabaleritzeko helburuarekin Josu Restarazu gonbidatu dugu 2025ko Euskal Herriko mendi duatori zirkuituko garaia da bera. Kaixo Josu, zer moduz? Kaixo, zer moduz aritz, dana ondo. Dana ondo. Sarreran esan dugun bezala Euskal Herriko mendiko duatori zirkuituko txapelduna zara. Orain hilabete bate egin zen azken proba adunan, zer moduz azken hilabete hau? Deskantzatzeko aukera izan alduzu? Bai, egia esan bai planifikan nula ja denboraldi bukaera, udazken denboraldi bezala, eta jarri nun nire azkeneko karrera izango zala bai adunako mendi duatloia. Eta horita gero programauta 2 aste oso egin ditut, deskanso, kirolik egin be, bai eman behar nion arnasa gorputzei, azkenen urte guztiko esfortzuk, akumulautako esfortzuk, asimilatzeko, eta baita ere berrize gozea iteko, hau da, bai burui arnasa eman motivazioa bueltau, behize kirolen esfortzatzen jartzeko gogori bueltau, 2 asteko atxeden totala eman diot, eta hoxe, goentxe bertan nijo aste eta erdi dolan muz, pixkanaka bueltan, ez die logikoki sentsazio honenako goentxe bertan, baino badakigu horire planan barrun daula. Beraz, berrartze hori pixkate malkartsua izan da? Bai, baino hori aurre ikusetan neuken. Azkenen 2 asteetan total deskantzau berrazeon, eta gorputzei, deskantxo hori ematez aparte baita ere jaki eman, energiz bete, eta horrek baita ere azkenen ikindona da, udazken guztin pasaudet oso pixu finen, oso harin, oso pulituta, eta, klaro, pixat gehauta, baita ere apetitu ere buelta hukin dala, gorputzek behartzen energia hori zala, pixu ere jotzen dezu, hotza ere etortzen da, pixka baita ere baldarrago sentitzen hastentzea, baina, bueno, nahi esan, ondo dao bere garaio horretan, hau da, denboraldi bukatzea zuk erabakita, ez gorputzek ala behartuta, hori izango zala edo lesio formatun, edo ordun jakinda hori zala plana, eta gehatzea baita ere erabaki bat, badakigu oantxe bertan fase honetan, baldarra hasteare programan barrun daola. Orduan, onartzen duzu, eta hastentzea baita ere indar berrituta, pixkanaka ikusiz, sentsazio betuz dihoztela, eta helburuka hau bitarte, horiek 2026 etorko dira, motivazioare igoiten dela. 2026ko erronkak izango ditugu izpide aurrerago, aurretik lasterketak urren aztertuko ditugu, baino eskatu nahi nizun lehen balorazio orokor bat, pozik egindako lanarekin. Egizan bai, ze aurtengo lana bai izan dela sakona, batez urtea anemia batekin hasi nun, iaz mendi duatloi denboraldie, 2024en, bai bukanula pixkat puntxik gabe, nekauta, indar horreipe, eta enekin zerrena zan, bai atxeden hartu nula 2 aste, baino ez nahikoa nire burni nivelak igotzeko, eta denboraldia hasi nun pixkanaka, pretemporada entrenamentuk lasai inez, tirada lasaiek, gimnasioa sartuz, horretan manifestau hendik neke hori, burni falta hori, baino, bai urtarria bukaerako karrera batzutan, entrenamentu batzutan, hasi nintzen neke hori antzematen, inkluso baita ere laneko eskillerak iotzeakon kuadritzepsak eta muskulatura erretzen bezala, ez zala zeozer ohikoa, eta otsaila erdi inguru nahi nun karrera baten, oso atzen sentitu nintzen, hori antzuelako 8.000 izan zala, eta hori eta gero erabaki nun analitika batu gita, odolanak, eta bai ez da duzuen hori, anemia neukela. Eta orduan izan da urte hasiera erdialde arte burruka bat, lehenengo semaforok berde ikusi arte, hau da, berrizte balore barrutan sartu, analitika horiek, orduan jarraipen bat inbeharra izan dut, baino, ja behin jarretakon, entrenamentu heldu izan diot, baita ere kompetizioi, pixkana ritmo hartzeko, baino, neurri batea edo bestea hipoteka dut lehenengo urte hasiera, eta aldi beren oso gratifikantea izan da, oso eskerra honekoa, gauzak ondo egiten poderioz urte bukaera hau, udazken hau,
ahal izan detela. Orduan, zentzu hortan, urten balorazioa atsegina izan da, baina baita ere izan da ikasketa urte gogor bat, jakinda nundi etorri nahi zen. Entzulea testu inguratzeko, aipatuko dugu mendi duatoloia bi diziplina uztartzen dituen kirola dela, mendi lasterketa eta mendi bizikleta. Berezko ordena korrika mendiko bizikleta korrika izan arren, aipatutako bi diziplinak uztartzen dituen bitartean, antolatzaileak urrenkera aldatu dezakete. Hauek esan da Josu, nola iritsi zinen zu kirol honetara, nolakoak izan ziren astapenak? Aukeraz banago 2013an egin zenuen lehen proba, beraz konta iguzu. Zeintzuk edo nola iritsi ziren ona? Bai, egi esateko aurten 15. edizioa indo, Euskal Herriko mendi duatloi zirkuitok, eta nik ezagutu nun lehenengo aldiz 2012, justu Arriarango mendi duatloia, hor izango nintzen, hoxe, oen dio juvenile eta pasau gabe, juvenile dolamuz, eta izan zen, prueba bat popularra, oendik esentzi berdinekin jarraitzen duen proba bat izaten jarraitzen da Euskal Herriko mendi duatloiak, eta 2012 hortan proba unun lehenengo aldiz. Zalako udazkenen, ja denboraliz kanpo, oain arte ziklista izan naiz, 10 urtez, eta gero bigarren aldiz, 2013an, errepika unun Arriarango mendi duatloi bea, iazko urteen gustauta, 2012 gustauta, eta baita ere 2013an einun bigarren proba bat, izan tala Euskal Herriko txapelketa Lizarra Esteian. Eta bai gauzita ditela esperientzioitatik zeu zer oso atsegin, de hecho, gero urtek pasauala nostalgi puntukin gogoratzen nuna. Eta banekin, edo zintztutan non, aukera eman behar nire burui berrize prueba horietan eoteko, berrize bueltatzeko. Eta orduan, 2017, justu ja ziklismoa hautin nunen, nire azkeneko urtea izan zen elite mailan lehenengo, azkenen afizionatan 5 urte nitun, lau sub-23 eta bat elite, eta 2017ko irailak 15 Altsasuko karreran bukau nun ziklismoa, eta ja negu horretan bertan, udazken horretan bertan, aprobetxau nun mendi duatloietan, nire itzulera horitxeko. Eta gustau, eta ja izan da zeo zer, gauzaitena urteko itzordutan, esan udazkena berdin Euskal Herriko mendi duatloi zirkuitoa. Nik nire burun egutegi holasen antola dutzen azkeneko urtetan. Dalako zoter oso aberatsa, elkartzen gana baita ere pina bat einez, laguntalde politxe garela ustez, eta orduan, zen bi urtu dala azkeneko urtetan nire urterako itzordue. Baina astapenak edo, esaten dena nire hasierak 2012 eta 2013ko 3 karrera bietan izan ziren. Entzulek ikusiko dute edo entzungo dute bere kasuan, Maiola Etxea batu zaigula tertuliatxo honetara. Egunon, Maili, zer moduz? Bueno, arna sartzen utziko diegu bitartean, Josu, aipatuko dugu, aurten 6 probetan parte hartu duzula, eta 4 irabazi. Beraz, emaitza askionak. Bai. Egizan, ez nun espero. Azkeneko 2 urtetan garaipenakin topatza kosta behintzait. Baina, egizan aurtengo apostu ezan udazkenen, esan duten bezala urtea zera anemikin pasauta gero, ez nun karrerat satura unai, eta banekin udazkena duatloiakin intenso etorko zala. Eta orduan erabakin nun abuztun, arnaz amatea kompetiziotio, ez kompetitzea, eta bala horiek esaten dena udazkenako ustea. Nahi nuna zan batez aurten duatloi eta karrera beata freskoa hau, eta disputatzeko modu neon. Enekin, ze emaitza lortuko nun, azkeneko 2 urtetan kostauta garaipenakin topatzea, aurtenekin nola dengo nintzen, baina nahi nuna zan behintet fresko eta lehiakorreon. Eta asteazu izan zela ja lehenengo proba, iraia bukaeran, iraiak 27 hortio, ja izan zen nire lehenengo sorpresa, nire lehenengo oparie, 2 urte eta gero berriz duatloi zirkuito honetan garaipenakin topatzea. Eta gero dinamika hori hartuta, konfiantza baita ere haundituta, gainontzeko emaitzak etorri dira, baino esaten nuna,
hasiera baten, enun espero. Nire asmoa zan batez duatloitaz gozatzea, karrera bakoitzetaz. Esan bezala, Magi, Josuk aipatu digu oso pozik dagoela egindako lanarekin, suposatzen dut zure kasuan, berdina izango dela. Bai, egia esan da, azkenen ni duatloita disfrutatzeko helburuakin jote naiz, hoi izatea normalen ere helburu bakarra, eta hoi behintzat bete dut, hasi que alde hortatik bai oso pozik. Eta Josuk bezala, 7 probetatik 6 parte hartu duzu, 4 irabazi, emaitza oso onak. Beraz, nola prestatu duzu aurtengo zirkuitua? A ber, nik egia esan da, kirola disfrutatzeko helburuakin itet, netzat egunerakotasunean nolabait desbogatzeko edo rutinatik ateatzeko modu bat da, eta ez ditut espezifikoki prestatu egia esan da, bai pixkat igual duatloi temporada hasi aurretik korri gehiago egiten saiatu eta olako gauzak, normalen gehiago jotzetelako bizikleta, baino hoxe, gehiago igual bai egia da, aurten justu hasi naiz, batez karga pixkat balantzatzeko eta oreka bat bilatzeko alegin hortan entrenatzaile batekin hasi naiz, eta justu hasi naiz, duatloi temporada erdi-erdin, orduan bakaro, hortxe da ez du nolabait ez da izan prestakuntza bat, gehiago izan da nola jokatu aste hoitan, eta pixkat batez karga gehiago esartzeko, eta fresko iristeko eta aldi berian disfrutatzeko zea bat izan da, orduan bai izan dela berrikuntza bat alde hortatik niretzat. Ondo baderituzue eta labur bada ere, probak izango ditugu aztergai banaka segidan, aipatu zu Josu asteasun garaile atera zinela, okerez banago, Mailizuk ere irabazitzen nuen asteasun, nola horretzen duzugun hori? Netzat izan zen pixkat lehenengo proba, beroa itezun, kiston beroa, ni gaina beroakin nik nahiagotza beti. Eta, kalambrekin ibili nintzen, nien naiz kalambrek eukitzekoa, baino bai izan zala lehenengo aldi bat bola guztik jotzen, eta uri gabe hortikan eskatzen ibili nintzen, desastre, baina ingenu zehoze, hasike gustoa. Urrengo proba urri hasieran izan zen, Durangon, zu Josu podiumean, bigarren enmogoratu zinen, beraz, esan daiteke sasoi honean hasi zenula demoraldia, baina Paule berriz hartuak irabazi zuen proba. Bai, nik usteet hor sekretutxo bat badaula, ez da sekretue, baino bai Paulek Durangon etxen korritzen ton, oso ondo ez dauten ton zirkuitoa, makina bat alizein dagoa zen entrenatzen, eta bai oso fuerte sentiun nintzen, asteasun lehenengo proban bezain beste, baino mountain biken, ze Paule azkenen duatloi, triatloi munduti datorre, eta junginen mountain bikeko rekorridon batea, 4 kilometroz, bai aldapa gora eta hola ni tiratzen jartzen nintzen, ritmo sostenitu bat eramateko, baino beak ikusten nun aldapa bera batutan, sasio ordeka batutan nire aurretik jartzen tala, orduan esaten nun, honek zeo zer badaki rekorridotik, edo badaki nun alditzen atea denbora hori. Eta justu izan zen, baserri txabola batek bezala, buelta bat ematen genion, igoera zetorren asfalton bezala, eta ni hor nihon tiraka. Baino, asfalto horretatik sartzen ginen bidetxur batea estua, eta entzon posizionamentu estrategiko bat bezala, nire aurretik jarri zala, eta senda hortan sartu ginenen, pixkat hankaltxautzon. Eta nik esaten nun, honek zozer badaki, eta nik ezin dion pasau, oso estu ezalako toki hori, eta justu tramo baten, esaten nula, nik azkarrago aldetela jun, saiau nintzen behi pasatzen, baina pasatzen saiau nintzen momentu horretan bertan, zetorren, igoera eskaloi bat bezala, pixkat teknikoki bain bazegizun nula hiko, gainen igoko zen nula, eta bestelan kabota barko zen nula. Eta momentu horretan pasatzen hasi nintzenen Paul, beak, azelero itxiki da jozon, eta alako baten eskaloi hori ezkerreta iozon gainen, eta nik hanka bota behar izan nun. Ze ez dara mekanikoki enekin nola igo hartzen zehazki eta errapauziten pixkat impreviston. Eta izan ziren horiek, 5, 10, 20 bat atazitenak, eta ja jaitxera guztiek kontroleaino, ze gero genuzken beste 3 kilometro korrika, ja atazizkiten 30 bat segundu. Eta gero korrikako azkenekon, bai moztu nion denbora, benetan nahikoa izan.
Orduan, zentu hortan, bai, fuerte zentu nintzen, baino Paulek etxen jokatzen baza horiek oso ondo jolastu zituen, eta meritu etzaio kendu behar, zorion du bartzaio, baino, bai, izan zela nire kasun, kontra eukin nuen faktoretako bat. Baina, alare, pozik, sentsazioke bigarren karreraz onak izan zelako. Zure kasuan Maili ez zenuen parte hartu, akaso aurreko asteko kalambreak zirela eta edo zen izan zen Ez, aspalditik Tierra Estella Epic da asko gustatzen zaiten montamakeko proba bat, ados? eta justu data hoitan koinzitzezun, eta apuntatuta neon denboa batetikan, eta orduan proba hoi itea jo nintzen. Idiazabalen, 3. Proban, txapelketara itzuli zinen, 3. iritsiz, ez? Bai. Zer moduz joan zen egun hori? Oso gaizki egia esan da. Nik akordatzen dut, bai. Akordatzen ez, bai, nola zen Maili. Izan zan, osea, ez dut aipatu, baino temporada bai izan dela bastante gora beratxuan etzat. Justu aste hortan oso gaizko nintzen, de hecho, proba hoi 38ko sukarrakin, reglakin, eta kiston gastroenteritisakin inun, oso gaizki, uste azkena bukatu nula, osea, justu proba hortan 3 neskak bakarrik parte hartu genuen, oire aipatzekoa izango zen. Eta oso, bukatu inbernun, azkenen zirkuituan proba bat deskartatzezulako, eta justu aurreko hastian, Tierra Estella inda, enekan margenik, Así que bukatzea junitzen, lortu nun, baino asko sufrituta, eta komentario gabe. Hain justo hori aipatu nahi nizun, Kanbezuko Euskal Herriko txapelketa kenduta emakume gutxike parte hartu duzue dute beste porbetan, ez dakite zein den arrazoia edo? Ez dakit, da beti galdetzeiaten galdera bat, eta azkenian ez dakit, nik azkenen hemen orduan, igual, ez daudenei galdetu beharko zaie, baino nik pentsatzetena da, igual mendiko bizikleta izan daitekela atzea botatze dituna, ze azkenian gaur egun ikusteala jendia neskak bat ez karreterako bizikletakin, mendian de korrika gehoza gehiago ikustea, eta igual faiatu zaken zatia mendiko bizikleta dala pentsazaket. Bai, nire uste eta horren aria, mountain bike izan leikela impedimentu bat, emakumen parte hartzea unditzeko, baino aldi beren, bai ikusten dutela beste karrera motatan jadinak espezialistak edo beteten edo baitare korrika emakume kopurua unditzen nahi dela. Gero, bi modalidade kustartza itunak, baitare, eta igual baitare izan leke beste gauza dat, oain arte, hain neska gutxi eta lehenengo aldi hortan ateatzakon, ez da edo, kompleju bat euki edo bildurren bat edola, claro, lau atea eta igual etzarelako egokituta edo uste dezulako beste espezialistagoik diela, oso aten gau hartzan, edo ez da holako azkenen talde bat hor diskretoki jungo zana baitare. Eta alde hortatikan igual bai egia dala, igual beste proba batzutan, ez dakit mendiko karrerak okurritzen ezkit korrika, jendea igual bai daola jende gehiago juteana lasa egitea. Enuk esango mendiko duatroien kasua danik. Ez, gutxi gea eta kompetitzen deunak. Bai. Aldi beren, bai ikusten dutela, perfil hori popularra, ondo pasatzea bakarrik juten dana, eta badauzket lagunek, hola ibiltzen dienak, eta ondo onartuta daukie. Osea, ez du sufritzen neurri batea maila diferentego baten darelako. Baino, bai ikusten dutena da, hori, generalen parte hartzea haundi ezan hortan, gehienak bai dela oso kompetitibok, oso rendimentu ibei da darenak. Baina, bueno, esan beharren da, Euskal Herriko menditu atloik zirkuitoa, ez dut zer popularra dela, ez dala, ja karrera poltsa, ja bai, ze zerbitzu eskaintzen dan, karrera ondorenen baitare edo amaiketako bat jartzen duela, pina egiten dala, dare balore eta faktore batzuk oso atseginek denak, eta nik uste popular batek zuzenduta darenak. Hau da, popular batek tokie daukela proba hauetan ibiltzeko. Eta ez doi bakarrik,
goain egia aipatzen bakarkako modalidadia, baina nik uste azpimarratu behar dela azkenean baitare aukera daola nolabait releboka aitekoa, eta batek bizikleta eta beste batek korrikako zatia, eta hori oso aukera polita dela, lagun batekin elkartu, eta izan familiko norbait, bikotea, laguna, edozein pertsonakin, nolabait konplizidade edo kirola elkarrekinin, eta taldetxo bat osatzeko aukera. Eta borobiltzeko horrei, esan beharren dau, larun bat atxaletan izaten dira normalen karrerak, eta pakete aldezula luza ondoren, bai amaiketako merenda horrekin, gehi afari eta parranda nahi donantzat. Orduan, esan, oso erakargarria dela plana. Izan daiteke gantxoa jende gehiago Bai, batzeko. hori bada. Hausnarketa oso politak utzi dizkiguzue. Josu, zuk Iriatzabalen etxean garaie eta kanpezun zein aian ere bai. Aixe irabazi duzu sailkapen orokorra, baino mikrotatik esan didazu, lehia ere egon dela. Bai, egia esan bai. Kanpotik beti ematen do igual olako puntuazioekin irabazi eta gero errez jundala, edo erreza izan dela, baino ez nuke esango ala izan denik. Bai konputo generalen puntuazioen arabera koltsoi ikaragarri ona aukidetela, hori nere alde izan da, baino aldi beren bakarka hartuta karrerak lehiakide oso gorrak eukiditut, adibidez lehenengo karreran da bigarrengon Paul berezi hartu, gero ja kanpezun eta gainontzekotan Iker Eskibel. De hecho, kanpezun ere ametxe gaiztotagoat izan zen. Onartu harreko, kanpezuka Euskal Herriko txapelketa zen, eta nik uste sasoi puntu honen aiatzen nintela, txapela eskuratzeko burrukan egon neikera ikusi neiken, tendentzia ikusita. Pero, claro, kanpezuko terrenoa da oso azkarra, eta mountain biken proportzion asko irabazileiken zati bat, partzial bat. Ze korrika, aurten pixat luzau du, 6 kilometro, guain korrika gehiago ibiltzen daizela eta nere alde zijon. Osa, korrika nik tartea gehiago halko nunatea, eta hori nere alde nahi nuna aprobetxau. Horrexegatik estutzen daten nintzen, baina banekin mountain biken izango zala ordu beteko esfortue, eta mountain biken ibiltzen diren antzat, bentaja hundie. Orduan, ze gertau zen, banekin korrika tarteateako nula, sinistutan neon, baino, nekin aztan mountain biken zenbait alko ziten rekortau, Iker Eskibelek, adibidez neukela referentzio zela Euskal Herriko txapelketan, eta lehenengo buelta pasau, ze bizien kanpezun, lehenengo buelta pasatzeakon alako baten ikusun atzetik zala. Eta zon, ez da posible. Korrika hainbeste estutu, sentsazionak eukita gero, eta buelta bakar baten hori dena rekortau, ze gero kontura nunten, 2 minutu aten izkiola korrika, baino lehenengo bueltan, beak nahi mountain biken 2 minutu kendu zizkiten. Eta zen, baina indet, ja Ikerrek harraparri pasarri ingo dit, eta txapela hortxe jungo. Eta alare, konformauko naiz, ze karrera ontat joko nun. Baina, esan beharren dau, harrapau zitenen, ez zitula euki hankak gehiago estutzeko. Eta enekin zan, edo puntu baten nahi zitelako estutu, atakau, edo zer. Eta hori, jaitxerako tramo baten, bere aurretio pasau nintzen, ez beak aldeitxeko, eta gero igoeran hasi zanen estuten, tarte bat ataziten, baina igoera gora, ja kara kontrola, gero korrika genduzkela, ez zan gai izan atatzeko, eta de hecho harrapau nion, eta harritu intziten. Egin nun oso ondo ulertu. Nik uste duen katea atazitzaiola, edo pedala atea kalatik eta hanka bota horra izan zola, olako zau zertzala. Egin nun oso ondo ulertzen. Eta ja, kontrolea jatzen den gela, kanpezuko rektan, adokina dun kaletan, Eskibelek esateit. Urrezta, hau iraek. Nik alambrekin nijok, horregatik ezin izan dira de estutu, eta hain korrikako gai ez izan behar da. Hortxe guneok sufritzen da, etnekilako noiz atakau barrien da, eta estutuzak bukaraino, esan edan da. Ez, alperrik, eta ja, kontrolen bertan ebai pixkaten niola, korrika, hori, txapela irabaztea zuzendu izan nun, baino adibidez kanpezun bertan ametsa ez daukin nun. Eta gero, baitare azkeneko adunako nebai, Aitor Egilaga eta Iker Eskibele bai oso aurkari zuzenak eukitut. De hecho, hor, 3. bukau nun, denbora dukatzeko, konforme neon, 3. postukin. Ja baitare zirkuitoko txapelea lortuta, Euskal Herriko txapelea eta karreratu girazita. Baino,
konputo generalen ematen do erreza izan dela, baino bakarka hartuta esan duten bezala, aurkari oso gorrak eukitut. Beraz, irabaziarren amets gaiztoa, Maili zure kasuan kanpezun Euskal Herriko txapelketan bigarren. Bai, hoi izan zan pixkat, hoi aipatueten noko gora berak, karo, izalgo karrera ola indagero gorputzak buelta ematen asko kostau zitzaian, eta bai izan ziala aste oso frustrantriak, ze saiatuta ezin korriteatea, bizikletan teatzea junta, biderdin buelta gorputzak etzulako erantzuten. Eta adibidez, hoi kanpezun hobet pozik jarri nintzen, pixkat hobet oxio ibili nintzalako aurreko egunetan entrenatzen nola ibili nintzen ikusita, baina mareauta ibili nintzen bizikleta guztia bateze, eta etzan izan asko disfrutan karrera bat. Orduan, bueno, pixkat hoi, azkenen kirola da, eta gorputzak gora bera dazka, eta bai, hasta da ona da, baina bai gustauko litzaiakela ikustia, gorputzak pixkatu beto beste momentu batian eukiko banon, ze gertatuko zan hor. Baina, bueno. Gora berak aipatzen dituzu, eta azken 3 karrerak lasterketak irabazi zenituen, Aian, Ibarran eta Adunan, beraz ondo baino beto amaitu zu zirkuitoa. Bai, hoi, azkenen kanpezuta geho bai izan zala gora intzun denak, asko zeberago ezintu nintzen. Eta bai izan zala bateze, hoi, egoatzen naiz Aian oso sensazionak eukin itula, pena justu hor Maitek parte hartu eta klabikula utxizula berriro, bai. Baina hoi bestela oso gustoa sentitu nintzen, aurreko urtiakin konparauta egon zan lokatz festa oso desberdina izan zan proba. Eta hoi, izan zan lehenengo duatloia benetan asko disfrutau nuna, eta pixka goatu nintzen zer gaitik iteituten duatloiak. Eta hortikan aurrea ja goraka. Azkena enun oso ondo bukatu, egia da ibili naizela min batekin gerrian bezala, eta gertatze zitzaiten, intentsitate pixkat altua sartzeakoan hanka indarri gabe gatze zitzaitela. Hasi zitzaiten hoi Ibarrako duatloian eta hortik aurrea, eta hoi indarri gabe gatuta, erdiko jo bezala ibili, eta azken duatloiare hola inun hasieratik jarri zitzaian, eta pixkat du daukinun aber bukatu halko nun, baina bueno, bukatu nun, eta uste baino beto, baina oire bai ibilietela, hasi que, bai, oain atza behiratuta igual ez da, hasieran ez denun bezain ondo jun, baina bueno, gustoa. Oiek 2025 urtea utzi dizkigunak, azkar 2026ako zer plan eta zer helburu, Josu? Egizan, ja denboraldi bukautakon Adunako mendi batloien, hori, 2 aste eukitut pixkat esan deten bezala total deskantzatzen, eta batez baitare, ja borradore bat eiken, 2026an nola enfokau. Azkenen, berriz ez nun harri berdinekin estropuzein nahi, zala anemie, bildurra hartu diot anemiri, bildurra hartu diot astero konpetitzei, eta baitare nahi detena da gore ipau, hori, gorputze gehiago entzuten haine izela ordutio. Ja, faktore indikadore txiki horieke bai, kontutan eukitzeko, eta baitare aprotxaudet 2 asteotan berriz analitika egin, odolanak, ikusi denboraldi nola buko duten, tendentzie, argazki total bat euki urtekoa, nire anemin progresioa ikusteko. Eta, bueno, semaforok berde izan die, zentu hortan. Orduan esan leike horeka bat bilaudetela baitare konpetitu zaindu eta burni maila hori hor mantentzeko. Eta ja hori garbi eukita, argazki hori, borradore txiki bat egin dut, eta, klaro, oain negun gertan eta azkeneko urteetan oso frioleroa naizela, hotza asko sufritzen dut, eta hendu nahi ordu asko pasau nahi mendin eta eguraldi txarrakin, eta orduan buru atortzeiten plan gintza bat izan da, pixkat, gogazen duzu zer azkarra, dinamikoa aitea, ez tetena ordu asko dedikau behar, ez tetena mendin ordu asko pasau behar, eta jarri etotxaiak zortzin 10 gimnastika haulia, Donostin ikendan 10 homologatu bat prestatzea. Tala, izango die 2 hilabete bente per temporada, ez dut errazkarra iten, dinamikoa, hankak ondo moituz, eta horrek bai emango itena ja gero trantzizioako, hori, dinamika hori. Eta izango liteke ja ulia eta gero, 10 ulia eta gero enfokatzaia mendin, bai, kolazinoko Euskal Herriko mendi txapelketan nahiko nukeon, baina batez ez gama izkorri behi da. Izango zara maiatzak 17, espalmena boker.
eta izango litzake batez helburue dortsala garantizatzeko, beste 2 urtetako, nik deitzen diot, kontratu errenobau, ze hor denborat lortzen badezu, gordetzen dizu dortsala 2 urtetako, izango litzake basikamente, hori, garantizau preparazio bat, behintzet, karrera sendo batein, eta goazentu esatea, 4 ordu eta erdi batea puntau, ze duket 4 ordu eta 39, preparazio espezifikoik egin be, orduan pentsatzen dut, 4 eta erdi batea puntau ezkio, gertu ibili ezkio, bueno, ja horrekin beste 2 urtetako dortsala alko nukela garantizau. Ze gama izkorri basen, oinarrin, ez da nire helburue, ez da nire kilometrajea, ez da nire distantzia, nire denbora. Ni mototan ibiltzen naiz, baina urten behin egiteko, azkenen preparazio bat behar du espezifikoa izan, eta espezifikoa izanagatik ez dut zegama bat puskauko, ez dut kronometro ikusgarri bat egingo, baina baina etela pixkat garantizau, base oinarri hon batekin nahi hau, karrera sendo bat egiteko, gozatzeko azkenen maratoi batek dauken kilometro bakoitzaz, baita ere jendetaz guzti dena, baina 2 urtzea zegama izkorri urteroko itzordu, hori izango litzake helburu. Eta horretako nahiko nuke behintzat preparau oinarri jakin bat ondo iristeko. Eta gero ja, ekaina uztaien pixkat mendiabenturaken, bai karrera diferentek, baina ja igual behize Sky Race koma Pedrosa, Andorran, ez zuten naizen Austria jungo oendik baloratzeko auket, beste karrera bat ASICSekin batea, baina ASICSen embajadoren haun honetan, eta jau udazkenen urrengo urten, mendi duatlo egin bat bai, baina nahiko nuke Behobia San Sebastian pixkat mimo gehiokin preparau. Orduan pixkat hortik jungo da, 2026 enfokauta. Mai? Nire kasuan, orain arte ez dut, bai konpetitu izan detela, baina ez dut kompetizioak ez dira izan, ez dut inoiz entrenatu kompetizio bat prestatuz. Eta aurten nahi nun pixkat, oain masterrakin goizak libre dazkatela eta bai denbora geixo dakatela eta pentsatuet probatzea karreterako txirrindularitza. Eta orduan, itzein de talde batekin, azkenian nahi gertatzen zait gauza asko gustatzen zaitela, zaizkitela eta ez detela mugatu nahi bakarrik karreterako bizikleta bat, ez mendi asko maitetelako eta karreteran bakarrik ibiltzia ez dut uste aguantauko nikan. Orduan, pixkat balantza bitopatu, baina karreterako proba desberdinak probatzea bintza eta gustatzen zaiten, ez dut inoiz karreterako proba batin, orduan, oire pixkat probatzeko. Eta hortaz gain, bai gustauko litzaiakelare mountainbikeko probetan geixo ibiltzia. Eta horrekin lotuta aprobetxatuko esateko ze usuriko lagunak eta ibiltzea antolatzen, eta urtarrilako 25 antolatzeu hotzak akabatzen proba handatzatik, nik beti entrenatzen ibiltzen naizen lekutatik, eta oso proba politia izatea, oso giro politia, herrikoia ez da osalkapenik nidakitela bintzat. Eta, gonbidatzot jendia, ze gehozta jende gutxio ikustea mountainbikenre, eta aher pixkat txispa emate joan horri. Bikote, hoiekin gelitzen gara, Mai Oraetxea, Josu Urrestarazu, Euskal Herriko mendi duatloi zirkuituko txapeldunak, eskerrik asko gaur gurean egon izanagatik. Mila esker. Eskerrik asko zuei.